Aurreko asteko bideon euskerazko 20 songs tageko lehenengo 10 galderak erantzun nitun, eta oraingo bideon falta zaizkidan beste 10 erantzungo ditut. Ez balin badezue ikusi aurreko asteko bideoa, hemen uzten dizuen lotura, eta nahi balin badezue ikusi edo bideoa bukatzeako ikusi nahi balin badezue, hor daukazue. Esanun bezala, tajeko galdera batzuk badia jatorrizkotik hartutakok eta beste batzuk, nik asmatutakok. Galderak erantzutea animatze baldin bazeate, deskribapenen uzten dizkizuet denak zerrendatuta. Eta gehiegi luzatu gabe, galderak erantzuten hasiko naiz. Nere kasun buelta asko eman dizkio galdera honi, eta egia esan pixkat kostatu zait bat aukeratzea, baina izen guztin arten erabaki dut Erramun Martikorena erantzutea. Gizon honen ahotsa pasada bada. Ahots bat aukeratu beharra baldin badaukat, Zea Maiseko Aiora Renteria abeslaria aukeratuko nuke, nere tokaia. Bere eta nere arteko antzekotasunak hortxe bukatzen dira izenean, ze gustatuko litzaiake emakume horrek abesten duen bezala abestea. Guatzen naiz anotako gaztetxen eman zuten kontzertu baten, abestitako batian nola astezan kantatzen mikrofonoakin, eta pixkanaka mikrofonoa urrundu zijoan, azkenen mikrorik gabe kantatzeraino. Eta alako potentziakin abestezun, nahi oioi purdia jarri zitzaiten. Horregatikan, Aiora, zuzean ere abeslaririk gustokona. Galdera osartu dut iruditzen zaitelako askotan komentatzen den zerbait dela. Ze talderen kontzertua ikusiko zenuke gustoa eta ja ezinezkoa da, ez dutelako jotzen edo taldea zalako gehiago existitzen. Musika talde bat esan behar baldin badet, bi esango ditut. Negu Gorriak edo Kuraia. Bi horiek ikusiko nituzke oso gustoa. Galdera osartu nahi izan dut, iruditzen zaitelako euskerazko abestitan behintzat oso zabaldua dagola zerbaitetarako dian abestiak sortzea, ez? Kilometrotako ibilaldikoa, gazte danbadakoa, gazte topagunekoa, ikasleguneko abestia, musikerriakoa, gazterriakoa, auzoko jaietako abestia, irrati libre bateko abestia. Ohitura handia dago zerbaitetarako dian abestiak sortzeko. Abesti guzti horien arten nik aukeratu dutena badakit ez dela ezagunetarikoa, oso jende gutxik ezagutuko dezue seguruna, baina nik kariño handia diot. Nere lagun batzuk egindako abestia da, orain dela urte batzuk, Txolarre irratiantzako, eskualdeen emititzen zen irrati batentzako. Eta kariño handia diot abesti horri, besteak beste, horrengatikan Santutxuko lagun batzuk Txolarre ez izena jarri ziatelako. Eta hortaz aparte, abestia bea polita da, Galdera hontan ebai, bi erantzun emango ditut. Lehenengo abestia da Alaitz eta Maiderren Txanpon baten truke. Eta nere lehengusina bat gogorarazteit. Kaixo Helene! Txikitan asko duten itzan lehengusina honekin, adin berdineko gehalako, eta gauza asko ite genitun elkarrekin. Besteak beste, dantzak asmatu, edo irratsaio batzuk improvisatu. Guatzen naiz oso ondo, egun baten elkarrekin gendenen plaian, uretan gendela, koreografia bat montatu genuela Alaitz eta Maiderren Txanpon baten truke abestiakin. Eta egia esan ez dakit zergatik guatzen duten hain ondo, baina hala da, orduan abesti hori entzuten duten bakoitzen, zutaz guatzen naiz, Helene. Itxaloko litxuren dibortzioa, otxoaren suizidioa. Hoi da erantzunaren parte bat, eta beste partea da Bat Sound Systemen Beti Berdin abestia. Eta seguru nago bakarrik esan da, pertsona batzuk badakiela zen eta zain naizen. Kaixo aizea! Ez zaita abesti honekin bakarrik gertatzen, orokorrean talde osoa lotzen dut pertsona honekin, baina abesti hau bereziki. Eta aurreko astean anotako festetan jo zutenez, behataz batu nintzen. Galdera osartu dut uste detelako denon gaukagula haurtzaroakin identifikatzen dugun banda sonora bat. Izan daitezke sehaska kantak, edo izan daitezke txikitan ikastolan erakusten zizkiguten kantak, baina badazkagu oso identifikatu da ditugun abesti batzuk. Nik aukeratu duten abestia Ran Roverra da, baina izan ziteken baita John Brown indio txiki bat zen, edo txiki txiki txikia. Nere txikitako soinu banda Xixupikarena da.
kariño handia dieta abesti hoiei, eta kontua da, orain dela gutxi arte ez nekila ze pertsona zegoen hoien atzen. Batzutan gertatzen da, pertsona bat hiltzen da, eta bere bizitzako errepasoa egiten hasten dianean, konturatzezea, zutzako oso importantek dian gauzak, berak indakoak diala. Eta nahi hori pasa zait, nire txikitako abestiekin eta Imanol Urbietakin. Aurreko galdera haurtzaroko abestiei buruz baldin bazan, badakit honek antzekotasun pixka daukala, baina buelta bat eman nahi izan diot eta batez ere telebistakotan zentratu nahi izan dut. Hemen oso argi daukat zein da nire erantzuna, baina hoi esan aurretikan aipamen berezi bat egin nahi diot baita ere euskaraokeari. Euskaraokeak izugarrizko abesti repertorioa eman zigun, eta nire generazioko euskalo zenbat pertsona ateazian oholtza hortan. Euskaraokeari izugarrizko kariñoa diot, baina esan dut hoi ez dela nire aukeraketa. Nik galderoan erantzunerako aukeratzen duten abestia hau da. Guazen lagunok, anetz betean, dragoiaren bolagia batera. Orain badakit, nondo zuloan, dagoen altxorrik ederrena. Gure mundua birla handi bata, ta hortxe osten duta altxore eder bat. Ostenduta. Nere generazioko mundu guztian zalantza zan, ze demontre esan nahi dun ostenduta horrek. Ze, klaro, gaur egun dena bidatu daiteke interneten, baina lehen etzan hain erresa. Esango nuke, azkena ezagutu duten taldea, Koban izan dela. Aurretikan izen ezagun aite zitzaiten, baina Bukauskin kontzertu bat eman zuten arte ez nun entzun beraien musika, eta esan barra daukat, gustatu zitzaitela. Galderantan trampa txiki bat indet. Ez da azkena entzun deten abestia, baina bada aspaldi entzun gabe neukana eta orain dela gutxi Anoetako festetan entzun detena. Eta da gozategiren bi herri. Eta hau aipatu barra neukan, ze abesti honen estribilloa geniala da. Aurrena estribillo entzungo dugu. Bomberok ziren, ondoren bere bilen bila ziren. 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 Hain geniala zergatik iruditzen zaiten ulertzeko, historia bat esplikatuko dizuet. 2010ko martxoan, Frantziko eta Espainiako poliziak bideo bat kaleratu zuten, agertzen ziena 5 pertsona supermerkatu baten erosketak egiten Frantzian. Bideoak esatezun, 5 pertsona horiek etako kideak ziala eta atentatu baten aurreko edo ondorengo irudiak ziala. Pentsa dezakezuen bezala, notizia zabaldu zan, bideoa zabaldu zan pila bat, parafernalia guztia, buskai kaptura eta hoi dena. Urrengo egunen, zurrunbilo guztio eta gero, aterazan beste notizi bat esaten, 5 pertsona horiek Frantzian oporretan zeuden bombero katalan batzuk ziala. Zuek imaginatu, bombero horiek ze gaua pasako zuten. Beraien irudia alde guztietan ikusiz eta buskai kapturan zeudela pentsatuz. Handi gutxia, gozategik, katalan eta euskaldunei buruzko abesti bat kaleratu zuen. Eta zer esaten du estribilloak? Bomberok ziren, ondoren bere bilen bila ziren. Ez esan, ez tala geniala. Abesti asko dakizkeit buruz, baina zerrenda honi pulamentuzko bukaera emateko Anoetako himnoa, Anoetako ereserkia aukeratu dut. Eta normala dan bezala imaginatzen dut kanta guzti zuela ezagutuko. Horregatikan, hemen jarriko izuet osorik Anoetako kukuak kantuz, kantu taldeak abestuta. Ez iazu esan ez dala besti polita. Hauek izan dira euskerazko 20 Songs tageko 20 galderak. Hemen 10 eta aurreko bideoan beste 10. Aurrekon esan izuen bezala, animatze baldin bazeatek galderak hartu eta zuen bideo propio egitea, kriston ilusioa egingo dit. Eta bestela, komentariotan utzi erantzunak eta berdin irakurriko ditut. Eta hoxe da dena, eskerrik asko bideo ikusteagatik eta hurrengora arte. Aio!